Kontua da, Italian eta Sardinian, aspaldidanik konturatuta zeudela, hango toponimia eta hango romantzean bazirela, hitzak euskararen antza zutenak. Eta hori lehengo hizkuntzalariek, Bertoldi, Wagnerrek eta abarrek, erabiltzen zuten bere liburuetan eta beren artikuluetan, baina orain dela 10 bat urte Eduardo Blasco Ferrer katalanak, hizkuntzalaria bera eta Cagliarin irakaslea, plazaratu zuen hipotesia. Da hipotesia da egon zela migrazio bat Euskal Herria Iberiatik, Sardiniara, Mesolito eta Neolito garaian, orain dela 6 edo 8 mila urte, eta eraman zutela hizkuntza, eta izan zela Sardiniar poblazioaren oinarria. Eta hizkuntza horrek iraun zuela, erromatarrak, isla okupatu eta, hango hizkuntza ezabatu zuten arte. Eta horren arrastoak geratu dira, oraingo, Sardinieran, eta esate baterako badira hitzak, gorosti, golosti, eta zorigina, eta zerru txerriari esateko, eta iagaru txakurrari, eta horrelakoak, eta batez ere toponimian. Eta liburu hontan, guzti hori aztertzen da, eta inportantzia berezia ematen zaio, toponimiari. Eta orduan, datu base bat osatu dut, 5.000 hitz ingurukoa, eta bertan agertzen dira, euskararen, soinua edo duten, izenak. Eta tartean badira 350 bat, euskararen berdin-berdinak, direnak. Eta, batzuk aipatzearren, Arana, Mezkiriz, Izturiz, Goni, Urtzulei, Aritzo, Baratz, eta abar, eta abar, aipatu daitezke. Eta liburua, hornitu dut baita, mapekin, eta mapa horretan, kokatu ditut, toponimo horiek, eta baita ere, dentsitatea, toponimo horien dentsitatea eskualdeen arabera, ze ez da berdina, askoz ere handiagoa da, behar bada 3-4 aldiz handiagoa, erdialde menditsuan, Barbaria deitzen zioten, lekuetan, eta berriz hegoaldean eta, murritzagoa da.